Foru Jauregiko Harrera-aretoan Utopia sariak 2012 emateko ekitaldia egin zen azaroaren 29. Sari horien bidez urtero aldundiak aintzatetxe egiten du gaixotasunari, desgaitasunari, pobreziari edo gizarte babesgabetasunari aurre egin behar dieten pertsonen duintasuna eta justizia defendatzeko Bizkaian egunero lan egiten duten pertsonen, elkarteen edo erakundeen lana. Utopia 2012 sariak honako hauek jaso dituzte. Miguel López Gonzálezek, Arantza Bifidoaren eta Hidrozefaliaren Bizkaiko elkarteak Asebik, Miranda Fundazioak eta Pedro Fernández Garziaren alargunak. Utopia sarien 20. urteurrenean, Bizkaiko aldun nagusi Jose Luis Bilbaok berretsi egin du foru erakundeak pertsona ahulenekin daukan konpromisoa, eta gogorarazi du gizarte ekintzara bideratutako aurrekontua hirukoiztu egin dela azken 10 urteetan. Bilbaok hau adierazi du. Krisi garaietan, erabaki politikoen lehenengo kaltetuak ezin dira behar gehien dituzten pertsonak izan.